Bueno, zuek normalian kaferik hartzen duzue? Desarri nahi duzuen nahi. Bai. Kaferik hartzen duzue gor? Goizetan eta etxekoa normalean, ze bestela loak entzen dit. Bueno, borduan, zuri ipiniko zut, eta zuri badezpad, zaitxut ez dotzu nahi lorik endu. Ostirala da, baina ez dotzu nahi lorik endu, borduan. Estimaute da, Xabik hartuko. Eskerrik asko alame. Astirik eukitzen dugu nik hemen asko hartzeko, Pentsa. Zuek normalian, esan duzuzuk ez, zu kaferik hartzen duzu... Nik bai. Bai, bertso saio baten aurretik. Bai, adibidez saio aurretik zeo zer itxe motoria, kafe utz bat hartu. Bai, ez haitxu urduri pintzen, Ez dakit ba, jago itxuri egiten bada, baina bai. Ondo, zuki gor baduko zumanirik igual bertso saio baten aurretik, edo txapelketa baten aurretik, euki izan dozu maniren bat? Bueno, baitu, justo kafia hartzekotan, ostirala arratsaldetan hartzen dut, gaur ez du hartuko, ez tegotelako saiorik gaur. Batzetan komeni da ostirale gabaz espabila dute gotie. Manisa txiki batzuk, nik uste danok, euskagula mania txiki batzuk. Normalean niri behintzat agurrik gabe joatea ez zait gustatzen, nahiz eta gero holtzan bertan aldatu. Agurra bera. Osa, prestatut eruten duzu? Lehenengo agurra. Bai, hori da. Prestatut eraman, nahiz eta askotan gero aldatu, baina, bueno, lasaitasun puntu hori eroateko. Behintzat lehenengoa... Edo kotxez joaten garen ez normalean geu gideatuta, edo kide batekin, denbora apurtxo batekin joatea ere beti gustatu izan zait. Baira batzuk ordulariari ziotenak hainbeste begiratzen, baina niri tranquilantzean ibiltzea gustatzen zait, aparkatu lasai eta eukitzea ordu erditxo bat gutxienez. Xabi, zu badauko zugulako manirik? Nik kafiana eta agurrarena ere normalean bai. Etxetik atera baino lehen, pixkat agurra ez agian guztiz, baina pixkat zer esango edo, erdi ideatuta eta gero hori. Agian herrira aldu eta guztiz aldatu, baina... Bai, dana, baina, bueno, behintzate lasaitasun hori. Lasaitasun edo pentsatzen astea, behintzat, burua martxan jartzea bada. Zuen erreferentiak nortzuk izan dira, adibidez, Igor, zure erreferente handizena? Bueno, bat baino gehiago, baina, bueno, bat nabarmena aipatzekotan, guri Bizkaiko nire belaunaldi eta osteko gehien hoi, bertuan erakutsi ziguna Jon Lopategi izan zen, eta hori beti izan da oso referente, presentea eta berarekin batera, sasoi horretan Xabier Amuriz ere Bizkaian referente importantea zen. Eta gero, bueno, gehien bat gu gaztetxoak ginenean, adinez eta estiloz edo esaten zutenaren aldetik ere gertuen sentitzen genituenak, eta orduan atera berri samar ziren, Andoni Gaina, Jon Sarasua, eta bar, horiek ere guretzat importanteak izan dira. Eta gero bueno, zenbat eta gehiago sartu mundu honetan, Lopategi eta Amurizaren aurrekoak ere ezagutzen hasten zara, eta bueno, eta azkenean bertsolari dena baloratzen amaitzen duzu, ez? Zenbat eta gehiago murgildu edozein langintzatan ikuste dut, konturatzen zara. Bakoitzari ikusten diozu zerbait berezia. Eta Xabi, zuk badauko zu lan erreferente? Bueno, gaztetan esango nuke, nire irakasle izan zena, gaur egun lagundu duana, Maneix Agirre, baina Igor esan duen aritik, gu bertzotan hasi ginenean, Igor zegoen plazan, da got dago, orain plazan, baina Igor izan da nire erreferentetako bat, Maialen bera, bueno, ikusten genituen horiek erogia, murgiltzeaz bat, erreferentzia hasieran agian goian ikuste dituzu nolabait adinez, eta igual gaur egun erreferentziak sueño gazteagoak ere badira, eta bertxolarik den... Hori gauza derra da, Bai. Erreferentetaz berbetan gauz, badaukogu argazkitxo bat hemen aurrian, Igor, hortxe agertzen zara zu oso gazte eta mainukorta. Non da hori, noiz da? Zenbat urte, oso gaztia zara? 15 urte hornik. Kariño handia dionik argazki hori da Bizkaiko Bizkaia eta Arabako, garai hartan, 1980 urteko finaleko argazkia, gu oso gaztetxo nahi ditu eta biok sartu ginen finalean, orduan ja. Jo, pentsa, zenbat urte? Ordutik ona. Zenbat urte daukazu? Hor, 15 urtetxo, bai. Segurutik, ez dakit seguru, baina behar bada hor, Mainukorta orain nina izen baino gazteagoa da. Eta ez, kariña handia diot, Mainukortagatik beragatik, bertsolari berezia izan delako, eta aurten izaiguna, bide batez etxekoei estutu bat hemendik. Eta gero, argazki horrek baitaren niretzako irudikatzen duelako guretzat oso importantea dain beste balore bat, eta transmisioa zaten zaion horrena. Baina, aurreko belaunaldien gandik ikasi, belaunaldi bakoitzak bere aldaketak, bere estilo, bere zeresan, bere mezuak eta barrak ekarri, eta orain hoizen nik okiko dute gutxi gora bera behintzat horre Mainukortak zeukane adina, eta orain niri tokatzen zaitarteka 15 urtegoekin bertso da. Hori da derra, ez da, eta niretzat argazki horrek hori dena biltzen du.
Oso ederra. Badaukagu beste argazkitxo bat, Xabi, zeuria da, eta hor besarkada handi bat ikusten da, besarkada eder bat, eta uste dut dela urtengo, 2022ko finaleko argazki hori. Zergaiti da zuretzako argazki hori berezia? Politxa da, danok zagoze besarkatzen, ez? Danok lehiatzen, baina danok besarkatzen alkarregan. Banakago lehia gure, baina lanketa askotan taldean izaten da, eta hori izarran, azken final erdia da. Azken, bale. Eta bai, eta, bueno, ala tokatu ginen, da herriko lauka abestu behar genuen final erdi hortan, eta nola baita esaten genuen, elkarrekin prestatu dugu, final erdian elkarrekin tokatu gara, eta egun raroa izango da, ze saia izango da denak pasatzea finalera. Eta egun raroa, oso raroa izan zen, eta Laurak sartu ginen finalera. Ze ondo. Eta hori da jakin genuen momentua, eta holtzan normalean oso tenso egoten gara, eta oso zut, esango genuke, guztioi gaztu genituen da elkarri bizarkatu. Ez que derra da, zeuen artean entrenaten duzu, gero zeuen artean lehiatzeko, bai. Ez, gauza kuriosoa da. Bai, beti ez erreserbaten, Horregatik dinot. Bai. Bueno, a ber, gertatzen da gure ibilia urte osoan zehar oso gertukoa dela eta oso kidetzakoa eta konpartitzen ditugu holtza, kotxea, osteko tragoa eta dana, ezta? Eta gainera, gehienok urte askotan zehar ezagutu elkar. Eta elkarren ondoan, iat dena pasatu zaigu ere, denetik, ez da, orduan, txapelketak beti tentzioa dakar, bakoitza bere egin behar du, hori esan egin behar da. Garrantzitsua da, claro. Eta bakoitzak eman behar du bere onena, eta lehia dagoen momentutik, beti dago, aurrerago eta atzerago amaituko duen jendea, baina gero hori ere, jendetasun aldetik, nik uste dut lortzen dugula ondo aldale izan laguna eta aldale lehia, igual. Bukatu jaku denboria, ez duzu kaferik hartu eta neupez, geure lekura ez dugu. Placer bat, eskerrik asko.